Launok, ongi etorri txorienera, biteli eta iturrieta, gaur, goxo, garbi, goxo, gazi. Ez goxo de ze goxua baizik eta goxo ez gazia. Nik uste nuen lantzaldea bezala, ben ikusite, tofu pixkat ikusitelako, txorienen danetik egiten dugu, danetik egiten ditu berrez. Ni tofu sarian ez gainera bakizu, nik enotzen zirikatu. Etxean egiten duzu tofua? Bai, baitu. Bai, ondo itxendo normalian soja saltxakin eta eta eroste otolakuak batzuk aukitzen dabe tomate lehorra, albaka, da horrek eroste ditut, da bai, noixian behin ez da holan astero jausten, baina noixian behin. Plantxan ero zenajatzen duzu? Plantxan, bai, nik betiko sinatzen dut. Bueno, tofua, zaleak izan, eroez izan, gaur errezeta bat ekarriko dizuegu, eta, bueno, nik, aizue, beti esaten dudana, gero eta gure ezakit, oskailua, janari gordetzeko despensa handiagoa izan, hobe, saborekin, testurekin, eta jokatu behar dugu, eta tofua eskuragarria denez, duela urte batzu saia izaten zen lortzia, baina nik uste dut duela 10 urtetik ona edozein tokitan aurkitu aldugu, edozein herritan saltzen dute, eta aukerak pila bat. Gu zer ingo da honekin, ingo ditugu lan barazki eta tofu tartale eta vegano batzuk, eta, bueno, ikusiko du nola ateratzen diren. Lehengo tartaletak ingo ditu, horretako irin integrala, oliba olioa eta ura eta gatz pixka bat nahasi, ingo du lusatu, horrelako molde batean jarri, eta 220 gradutara 5 minutuan labean ingo du. Betegarria zer izango da? Tipuleta txiki da, zenarioa txikituta, gari zainzuria xerratan, tofua laukitan, dena erregozi, eta hau batzeko ingo dugu txitsiri birina, lino aziotuak, garagar legamiak, kurkuma pixkat, eta ura. Hori barazkiekin hasiko dugu, gure tartaletak beteko ditugu, eta beste 5 minutu 220 gradutara berrio sartuko ditugu. Orduan ikusten duzu moduan, labean ez daramate ez da ere holan denbora, ordu erdi ero ez. 5 minutuan egiten den zerbait da, eta espaduzue, zuek etxian veganoak espazate, barazki jalea pasate inalduzue betegarri hau, eta arrautza veganoa erabili beharrean, arrautza batzuk irabiatu, esne gain pixka batero bota, eta honekin nazkita, gero tartaletak bete. Horia bebai, ore euskorra izetia, edo ostoria, veganuek ez da bejaten ez gurinik, ez arrautzek, gurina esnetik dator. Berez horregatxik, hau gaurko horia bebai, inbiozu bakarrik, irina, ura da olixuak. Baina egia da, hau da, errexea bau baino errexea, nahi esan... Jendeak horra gauzak erosi itxen dago, ez? Horea euskorrian, azkenean, gurina da biltzen duzu, nik beti esaten dudana. Olakoetan, koipeak aldatzia da, koipea jarri behar du, gurina ez daukagu, baina oliba olioa badukagu. Orduan koipea sartu egiten dugu, eta behar da errezeta hontan. Egia da, gainemenko sogile batek testurak eta ez direla berdinak, eta aldatu egiten dala, eta zaporea, noski baietz. Baina bestela normalian, bizkotxuetan da holan, gurina ero baldin bago, beste edozein olio, koko olioak, egatik ero aldatzen badugu, berdin du, Erdian, sumenditxo bat, oliba olioa, gatza pixka bat, eta ura. Tartaletan honek horiak izaten bolobanan morukoak? Bolobana ostoria da. Bolobana ostoria dira, bai. Ez que ikuste ditut, supermerkatutara eta noienean, hilaretan eta ikuste ditut olako batzuk ja, ja datozenak. Bolobanak ostoriak izaten dira, eta besteak tartaletak, ezberdina, tartaletak, bolobana da, hartu ostoria bat, moztu horrela, gero gainean beste borobiltxo bat iten diozu, eta erdian itxasaio txapeltxoa moduan, zabaldu egiten da. Hori bolobana. Eta ero sartzen dituzte baita egindako tartaleta txikioi. Loratxo antzerakoa, dienak edo, apur bat baxu hauak bolobanak baino. Horrek die tartaletak, horre da, hore euskorra. Hore euskorra, bale. Horre bisak izaten dira. Bai. Oso ondo, bueno, azkenean, erosua da bebai, horrek aukitzia etxetik, eta gero, betegarri bat eitxia, adibidez, perretxiko batzuk eta bexamela putxo bat eta horako bolobanetan jartia etxien badaukotzu. Baina, bueno, ontxe ikusten duzue, zigorrek egin jau 2 minututan, zuek ikual etxien lau bierko zue, baina segitxuan itxen da. Ero bat. Ez da, egia esan, ez dauka inungo zailtasunik honek, eta beti esaten duena. Horrelako bolobanak eta hoiek eta tartaletak eta saltzen dituzte, baina, bueno, horre ere kalidadeak eta kalidadea daude, osagaiak behiratzea beti gomendatzen dut nik, olakoetan. Ze azkenean, guk hemen ikusi zuen, inungo sekreturik ez dago. Irin integral bat ona guk erosi dugu, gero oliba olio on bat gurea erabili dugu, eta ura hemengoa gurea. Ez, orduan,
beste horiek gehigarriak izate dituzte, eta... Hori bai, uran arabera gero, nik 20 ikastaro batera joan nintzenien ez dut ez? Nik eman gotzut errezeta orokorra diela, 100 gramo irin, da 20 gramo ur, da, horrek zeukan ez, neurri batzuk. Eta esaten zaba, baina urana emongo zut orokorra, zure grifoko uran arabera da, zure herriko uran arabera, errezta izango da desberdina zebieko dau, irin gehiago edo irin gutxi hau. Eta egia da gero, okin batek, esate izu, irina bezeun noiz dagoen eotu, eta ezetasun gehiago ero gutxi izaten dut, orduan, hor sartzen da profesionalaren begia, ez? Jakiteko, zuk, daukazu hor jartzen dizu errezetan, 140 irina, baina agian egun hortan da 150 ero 150, ez? Orduan, hor, okin batek, hortan dedikatzen dana badaki, ez? Hori, ez dala dana matematika kontua. Hor ja begiak, eta egia da, neurri holan gutxi gora beroako batzuekin, orokorren nik ondo ateratzen dela, baina, Eta ni moldeak hau silikonaskoak hartu ditut, baina nahi izan ezkero badituzu honek aluminiozkoak horrek erabilita bota egiten dienak, olakoak ere erabili aldituzue, metaleskoak baldin badituzue, jatetxetan metaleskoak izaten dituzte. Metalesko batzuk badauz, tartaletarako berez isa dienak, honek baxu hauak dienak, eta daukienak forma kurbatu bat bezala, ez? Da horrek izaten tartaletarako berez isak. Madalena antzeko, Zuk ezagutza zure, ez dakit igual, aldosun esan olan kopuru bat, baina zuk bakizuelan zure inguruan zenbat barazki jale vegano dauzen, barazki jaleak eta veganuak, multzo berdinen sartuta, bakizuetan, zure 10 lagunetik 2, edo zure 20 lagunetik, edo ez dakit. Bitu, legunean, duela hilabete izan nuen, korrikako taldekoen, baskari bat, eta horren teratu nintzen bat, orain barazki jalea dela, ala ere ez da, zan dezagun, joaten bada kasu berezi baten ez da inora, bagian, arraia ero jaten du, baina etxian destu jaten, hori, hilo barazki jalea da, eta, nire inguruan esku batekin zenbatu alditut. Bai, bertan esku batekin zenbatu alditut. Nibe kuadrien adibidez, adibiderik onena ikustot sagardotegiko menua dela, eta sagardotegira juten garenean gu 40 izeten gara kuadria osoan neskak eta mutiak elkartzen garenean, eta 2 barazki jale dauz. 2 dauz? Berez, 40tik 2, 100 laua. Edo izango da barazki jalea, nire kuadrian, edo nire inguruan. Baina pandemia garaitik, kopuru hori, 100 hori, igo egina, 134 baten Espainia mailan barazki jale, vegano eta flexitariano kopurua. Flexitarianoa, kontxe basaritz jartzen aurpegi arrarua. Flexitarianoa dia, zutan igara flexitarianoak. Harriak ere jaten ditugunak. Hori da, ez hori jaleak. Flexitariano, ez que niri grasi xapila ditxau ez da kontzeptu honek, flexitarianoa da, vegetarianoa, baina noixian behin aragisa eta arraina be jaten dagoela. Xavier. Zure laguna. Bai, berak etxian bere egunerokotasunean, barazki jalea da, baina berak esaten du, jute manaiz familiarekin, ez dakit nora, jute manaiz kuadrillakoekin, baskaltzera tokin batera, baina izorre, jaten du pixkat. Zehose ataratzen badoztie, hori ina dagoela. Eta izena daukarrek? Izena da flexitarianoa, baina, flexitarianoa izan zeike, zure laguna bezala, edo izan zeike nire lagun Alba bezala, eta berak esaten zauen, barazki jali zala, eta nire beste lagun bat, kuadriako beste lagun bat eskondu zanean, nik nahi dut menu vegetarianoa, mesedez, ez dakiz zer. Eskontzegunerako, Eskontzegunerako, da, neskak badaitxu bihar izan zen jatetxera, da, beretako menua berezixa, eta gero, pikoteuan hori koktelian, urda ezpikoa, a 2 manos esaten dan bezala, eta gero, kamareruak flipa bintzabien. Hombre! Gero, zerbitzatu zotzien nien berai, esan zotzelako, baina, zuk zabizen urda ezpiko jaten da, zuk ez toz eskatu. Hori da flexetaren izatio bebai, Alba multzo horretan zautzen da. Guk lagun bat ezagutu den, da arek esan, barazki jalea zan erabat, baina esaten zuen, abakantoa jaten zuela, abakantoak sentimendurik ez dauzka. Abakantoak beraien artean jan egiten dira, eta ez da izera, abakantoak ez dauka sentimendurik, eta serio, esaten zuen, baina ez da
txantxetan esaten duela, ez, txuleta ezer ezun jaten, baina abakantua bai, segia da, bueno, abakantua fama ero daukate direla oso... Gaiztuak, euren artean. Erasokorrak, eta berein artean burrukan debiltzen diela, eta bere gaztatu abakantuak jarritzen da. Ze motor daukazu zu. Hene amatxo maitxea. Beraz, berak bai, ez? Epaitzen zauen, eta bai, hau, bai, eta bestia ez. Ez, hori da. Bai, bueno, egia da, bakarrik abakantuakin egiten zuen, Eta hor ez daki izan, benetan horrela sinesten... Egaluziakin ez? Ez, eta ez da bisiguarekin, ez angulekin, ez, abakantuak, eta benetan guk kuadrian izaten gendu. Ea, igual, benetan sentitu iten du hori, eta barrutik esaten duen hori, baina ere, sentimentuak, bueno, zuk esaten duzu, ez dakizula, galdetu diozu? Ez dakit. Ez dakit, erderaz badu kontzeptu bat pesketariano dala, hori ere, existitzen vegetarianoak, flexitarianoak, eta bakarrik, ara gisa ez tabenak jaten, ez arrautzik, ez esnerik, baina arraina bai. Zezaten dago zuk esan dozun gauza berdina. Arrainak ez tienez ugaztunak, horrek, ez totzela ematen hainbeste... Bueno, hainbeste pena edo ez dakizu izango dan. Argi dagona da, barazki jaleer izatea, ez dala bakarrik ze jaten duzunan kontu izatea, baizik eta nik uste ja hor filosofia, zerbait gehiago badala, ez? Larruzko ezer erabiltzea, eta ez da bakarrik janariarekin, nik behintzat veganoen da mundu hori ez dut lotzen bakarrik janariarekin. Hori bai... Makiajekin be bai, ez? Animalixan eta proba indaben edo ez? Azkenian, bai, da, bizitza estilo bat. Hori da. Bai. Eta errespetagarria, eta, bueno, bai, eta ni oso ondo iritsi zaide, nik, ala ere, bueno, ni daneteri jaten dut, eta ez daukat egia esan, holako, esaten ni zure lagunak joko nintzen eskontzara, hori bai, urdai espikoakin burrukatuko nintzen, baina, bueno, gaineran aldamenien gehiago tokatuko litzaidak niretzat. Eta, bueno, Naroa Karajabilen esanetan, bera dela farmaziako irakaslia, unibertsitatekoa, Gasteizen Euskal Herriko unibertsitatekoa, bere esanetan da, dietarik jasangarrixa epe luzera. Osea, azkenien, bueno, hori bere esanetan. Bai, nahi dut esan, hor, nien naiz hortan aditua, ez ezer, baina hor, aldekoak eta kontrakoa daude, ez? Orduan, ez dakiz, hor, batzu esaten, edari vegetalak eta sortzeko, ez da izen bat zuaitz, baso, botatzen dituzte, eta sartzen dituzte, espreski horretako berdina, palma olioakin gertatzen dara. Palma olioa bera, ez da gure osasunentzako horren kaltegarria, baizik eta basoak eta Amazonasen, basoak eta botatzen dituztela, palma horria sartzeko, zuaitza. Eta aguakateakin, aguakatea oso osasuntxua da eta sartu inbar da aguakatea. Baina kontua da, ari dira aguakatea sartzen toki batzuetan, aguakatea kurpila bat behar du, eta txigitzen ari dira hango inguru giroa, ez? Orduan... Nik uste debatia hor dauela, ez? Zeda jasangarri xaua, zure aldameneko baserritxarran aragi puxketa bat, edo Brasiletik etortzen den aguakate bat. Azkenean hori, debate bat da, bakoitzak erabiki dau, eta horren ondorioz, bere dieta zehaztu. Argi dauena, gero, igual, agian, jan behar genukeena baino, aragi gehiago jaten dela. Hori begia da, ez? Neurria. Baina bat eroesten uste hor dela, neurria. Beti zaten dut, Patri, guk hemen beti, neurria zemat aldiz aipatzen dugun, ez? Danerako, egunero aragia jatea, hori jasangarria ez da, eta oso osasuntxua ez da izango, orduan nik uste dut, pixkat danetik jaten. Bai. Eta oin esango zut, konta uzelan doian batera, da gero konta gotzut. Hemen, orea, gure tartaletak iteko orea, ez da euskainoen zetan sartu behar, hemen pausatzen daukat, gero, irin pixkat botako dut, luzatuko dut. Baina jarriko dudana da, gure barazkiak erregosten jarriko ditut. Simple. Guk baten? Jarri dut aldatzearen, Pati. Ez da gizu? Hemen, sartai ezberdina dauzkagu eta beti berdinak ez erabiltzeko. Hartu eta bixi salteatuko dut, ze ez dut nahi ondo erregosita geratzea, Nahi dut pixka salteatzea besterik ez. Orduan, uoka, beste edozein sartai hartu, eta oliba txorrota batekin, boixe, erregosten jungoa, aurrenak ipulata zenarioa, eta orain garizein zuriak hartu, hauek moztuko ditut, eta azkena, tofua, baina tofua ere pixka bat hemen salteatuko du beste barazki guztia bekin batera. Oso, no? Naroak, Karajabilek proposatzen daren menua irakurriko txutolan egun normal baterako, gozari xameketako eta esango zazu. Ze iruditzen gatzun, eta gero proposamenik baldin badaukazu.
Naroak gogoratzen dugu farmazia fakultateko medikuntza prebentioko irakasleak gomendatzen dugu gozaltzeko kafia eta ogi txigortua, aguakatia eta tomatiakin. Gero, 11:00 infusioa edo tea, ze kafia lehen hartu duzu goizien, eta gero fruita eta fruitu lehorrak. Hori ja, zuk gurosunak. Gero, bazkaltzeko 2 plater, lelena txitxirioa barazkixekin, eta gero hamburguesa batzuk eitxia perretxiuekin eta espinakakin edo siazerbakin. Eta postrerako fruta. Gero, merixendarako fruta berriz eta harto tortilla bat. Eta afaltzeko 2 platero nik afaltzeko gutxia bitzen dut, baina, bueno, afaltzeko lehengo azelga batzuk patata egosixakin. Eta gero, bigarrena, tofua plantxan piztuakin. Gero, postrerako, fruta oingo honetan ez, jogur naturala. Ze pentsatzen gatzu? Bueno, ez? Ondo, baina nik horri sartuko nike, tartean, horko errezeta batzuk hartuko nituzke, baina nik tartean sartuko nike, aragi pixkat, arrain pixkat egun baten, beste baten, gure umen eskolan iten dute. Baina naiz eta haulan jan egun baten, urrengo egunean aragisa jantzeke, baina menua orekatua da, gozua. Baina umei, gure eskolan, eskola pila baten ari dira egiten, ja, dagoeneko, astean egun baten, ero 2 egunetan baskari veganoa. Hau da, sartzen diete, garbantzuak, eta ero arroza. Gaina normalen hori izaten da, egiten dutena da, holako lekale bat, eta gero arroza, eta horrekin, izazkenean proteina oso bat sortzen dute, eta ero fruta, ero batzutan jogurra ero esneki bat sartzen dute, baina fruta beti egoten da. Eta hori astean egun baten sartzen da, ez dara zetan beti proteina animalak sartu. Nik uste jendiak erlazionatzen dagoela dieta vegetarianuak eta veganuak vitamina urritasunakin, baina ezkenean ondo planifikauta badauz da orojaliek bezala, urritasuna behaukideik vitaminetan, naiz eta orojalia izan, ez da ugura esan ondo eta orekatua jaten dozunik. Janseik egunero pasta tomatiakin da faltzeko edo ze gauza. Orduan, planifikatzen bozu, bai orojali izan, veganua izan, edo vegetariano izan, orekatu izan lehik. B12 vitaminakin izaten dutela, barazki jale, ero veganoek normalean gabezia unbiena, baina hor suplementazioarekin eta aukera egoten da, eta bereziki, dala, aproposa izaten dala, ondo gomendatuta bazauz, mediku baten gomendioak jarraituz, bai aurdun aldixan, eta zure bizitzako, hori ez, edozein momentutan. Nik, beti da, egin behar baduzu zerbait, joen zaitezte, holako dietista bategana, mediku bategana, internet ondo dago, baina jakin behar da horre filtroa pasatzen, eta jakinen ze hor, ni jentia ikuste dut, astakeri egiten dituela, kirol mailan bintzaten, nik laguna dauzka, hori dietak egiten dazte, ez dakit, interneten jetxi naiz, dieta hau, eta ez da ize kirolarik egiten duena, da, agian zuretzako ez du balio. Egokituta joen bida zure bizitzara, gorputzera, eta bai. En fin, barazkiak orgoaz, pixanaka, tipula zenarioa, gari zain zuriak, eta orain, tofua. Hori askoz tontakerixa bat da, ez, dietakin eta konparatzen. Baina hori basatzen gako, nire lagun bati, berak itzen daulan, makiaje marka baten, ez, denda baten. Eta joeten jakon jendia, da esaten, famosa honek, makiaje hau erabiltzen dau. Eta tono hau. Eta baina makiaje, neska hori oso morena da, zuri-zuri xasara, eta zu biozu, kolore batzuk gutxi hau. Da esaten ez, ezkenik hau gurot. Zeba, berak komendatzen da, hau gurot da. Berak da, nik salduko zu, baina hau ez da komeni jatzuna zuri. Pasan azteu garen lagun batekin. Jonekin hitz egiten, Jonak pirozekin horre egon ginen, da korrik egiten berakin, eta zapatilekin. Ikusten du zapatillak, zigorriturretak ikusten ditu zapatillak, erabiltzen ditu zapatillak. Eta nik hoien nahi ditu, baina, zuk, 80 kilo dituzu, zigorriturreta dauzka, 60 kilo, eta haie dira beretzako. Behar duzu izatea, 50 kilo bitartean. Zu behar dituzu, batzuk, amortigazio gehiago daukat, ez baina nik hoien nahi ditut. Oso ondo, jungo zara, gero, belauna txikituta daukazuela, medikua gana. Hola nizeten da, ez que... Baina, pila, oso mitomano gara, orokorrean. Nik ez da, Jendia orokorrean, nik ez da esan gu, orokorrean jendia
ikusten du ezakinok... Profesionalak be horretarako, zeuskueten zara zapatilla den dara da, azkenean hanguak aholkatuko zu askoz be hobeto. Bai. Bueno, horra zan polemika bere egunean, Bai, zela. Zapatilla dendako batzuei egurra eman zitzaien, ez dut esan nahi ganetik, are saltzeatik saldu iten zuten. Eta 200 euro balio dute horiek, eta horren nahi duzu. Eta esan beharrean ez, horiek zuretzako ez dute balio. Ja. Horiek zukero ze balio behitu, hauek egun da 200 balio dute, eta zuretzako beto, ez, horren nahi dut. Ja. Eta, bale, venga, 200 euro, klin. Ez, eta horre, pixka polemika egon zan, denda batzuei, bueno, saltzaile danen artean, betikoa, ez? Saltzaile batzu zeuden, saltzeatik edo zer dituzutela, eta ero jentia bolan lesionatuta, eta... Ez niri hori guztetan gat, denda batera noian, eta naiz eta gauza bat oso garestixa izan, da, igual neskiak ez dut, bai, baina hau ez hartu ze, etxatzu komeni ze behitxu, zuk, erabili inbiosun denborarako, komeni jatzu beste hau asko zuen merki hau dela. Eta hori izaten motzu dendari batek, zadozu behitxu, horra bueltako naze, ez da gure saltzia, holan... Ez da hil negozio egiten, ez hau profesionala da, eta da, bueno, azkenean normala nahi duena, bezer hori bueltatzea zuana, berriro. Hori da. Ez? Bai, ez esaten da. Gero bueltatzea bera gana, beste zapatia zu. Hori da. Lehenengo kasuan, horretan, bezerua, joango zan behin. Baina, bigarren kasuan, bezerua beti bueltatzen da. Hori da. Bueno, itzaldu dut horre listo daude, eta oin, orea, ingo duna luzatu lan, hemen, komeni da, gero eta fintxeagoa, bakara, hauan sartzeko garaien eta, obia, Eta ez izan beldurrik, irin integralak eta erabiltzea, Eskenean, sapore aldetik eta ez duzuen nabarituko. Batzuk esaten dute pixka sakarxeagoa direla eta hori. Baina, bueno, denborak eta gero kosinatzeko garaien eta berdina dira. Egia da, errezetan baten nire inoiz gertatu zai dela agian ez tala berdin geratzen. Baina normalean, irin normalakin egiten duzuena, integralarekin berdin indezakezu. Agian ur geixo behar izaten du, irin normala baino. Normala, zein ditu... Ondo iten aldo irin zuriari normala deitzen, ezan izan barko integrala normala. Zigoriturreita, sukaldearen filosofoa. Bai, batzutan, ematen du holan buruak, holan pixkat, ez dakite, pentsatzeko. Bai, bueno. Eta gero hartzen duzulako kit bat. Bitu. Aspaldi xenerali barik. Ez dakit. Txikixaba. Bai, baina nahi dut gero aspiraino jun bar da, Biteldi, nahi dut esan. Lagun. Gero. Horrela jun behar danez? Da, paretetan eta dana. Bai. Bitxu, ez auki bilurrik erabiltzeko irin integrala, baina bilurra auki sukalde istripuei eta labanei. Labanak, ez labanak zorrotzak baldin badauz, baizik eta espadauz oso zorrotz. Ze labanak espadauz oso zorrotz, ez daue hainbeste moztuko inar gehiago inbiozu labandu ingo dau, eta horrekin gotzu gero kalte. Nik hauen laban batekin nahin, beste sukalde istripu bat izen da, hartasi batzukin nauen, baina bai, zia zerba batzuk mosten, kontau nauen txorienen. Baina, hemen emongotzugu 5 gomendio zuei orako gauzak ez gertatzeko, zehose mosten dozuenien labanekin. Orduan, lehenengo gauza, labanak ondo zorrostia, hemen zigor egoten da, normalean saio bakoitza, hasi baino lehen gustatzen zen ni pixkat zorrostia, pasatxo bat, Eta jatetxetan da lan iten genuenean eronik, lanera sartu baino. Hasieran igual. Bai, baina ez egunero, baina astean 2 egunetan, ni gustatzen zitzaidan olako, pasatxo bat ematia labanei, harriakin, zaten dena hori burdino txeira ero izan dena horrekin, bai, beti. Lehen egoten zan, ez dakit ointxe pasauko dien, ze ointxe goixien eta enaz egoten etxin, baina txirula joten horrek afiladoriek. Zorrostarri, bai, horrek ibiltzen, baina horregana nik ez duten abanden ez tanela abanden nahi gabere. Ez! Janik jautzu ez ebe labana. Bai. Jan! Horrek, ez da gizia, horrek janik jendotzu, zorroztu bai, hoxe zorrozten da bela. Piribiri! Eta azte betean, ella ez du kamustuta, ez da zorroztze ona. Egongo dira hor zorroztai onak baita, Ez dizut esaten ezet. Baina normalian holan harakinak eta ez dituz ikusiko, holako tokita juten berei zorroztuko dituzte, harriakin. Bitxua. Zorroztarriakin. Bigarren gomendioa erabiltzia egurrezko taula bat mosteko. Azkenien kristalin edo marmolian mosten bozu, labanak bebai, epe luzera, errezau apurtzen die. Kamustu jendea labanak. Hirugarren gomendioa, ez dakizuk nola garbitza itxusun labanak, baina ez da gomendatzen ontzi garbigailuan sartzia eta hor garbitzia.
Ze bai, berez, horrek daukan, gatzak eta xaboiak dauzkan komponentiak, ez omen die honak, eta berez, gomendatzen da gehiago, eskuz garbitzia. Nik egia esan sartzen du gala, batzutan. Bai. Bai, eta labanak, ez, laban onak erosten ditut nik, onak erosin dituen, eta laban on batek egiten dizuna urte asko iraun egiten dizu. Eta jartzen du, aukeran garbigailuan ez garbitzeko, baina sartzen ditut. Ez beti, normalean erabilita momentuan garbitzen ditut, baina horre ohitura izatea noizean behin zorrostekua ohitura hona da. Gero, laugarren gomendioa, da labanak gordetzea olako estutxetxo baten, ze holan labanen hauak ez die bata bestiakin ikutzen. Olako estutxe baten, ze kajoien sartzen batzu, bata bastion gainean edo olako pote baten, nik pote baten dauzkat. Txoketzen da euren artean eta kamuzten eta ez da ona. Hori da. Horren batzukin nik ikusi dut, daukiela sukaldien olako iman bat bezala. Bai. Eta holandanak itxaste itxuste. Txokoetan, elkartetan daulen hau. Bai, hori da. Hori, soziedadete moruen. Eta bosgarrena, ez dala labandana erabili bier gauza danatarako. Hau da, laban bakoitza da, prozesu bakoitzan dako, eta badau bat arrainan dako ona dana, xerraskua hogixan dako, nik bakitzu, asaskalak itxeustan neskak, Lorenak, ez haustan bakarrik laban bakarra daukala xerraskua, da horrekin itxen daula dana. Danik, tipula moztu xerraskoa labanakin. Zezen, bai, hori bakarri daukat. Danik izan, emakumia. Bueno, zuk ze bost laban, bost do lau, edo ze kit basiko lan gomendatzen dozu jendiai erosteko etxien. Horrekin. Hori da sukaldeko labana, bai. Hori da laban bat. Baratxuriak eta zuritzeko ez da oso handia. Kipula txikitzeko balio dizu. Bai. Arraina eta zabaltzeko eta irekitzeko eta balio dizu. Eta hori da, deitzen da gaina sukaldeko labana. Zebollerua, hau da puntilla, gero izen bakoitza bere dauka. Arraian hor daukagu, flexiblia badala. Baina hori... Nik uste dut, arraina nahi badozu garbitzia etxian, ez daukotzu laban bakarra etxian. Osa, bestela, ez dakit laban bakarra daukea jendiak, horrek arrain da gixan eskatzen dugu garbitzia. Baina, eta ez duzuena esan beste puntu bada, eta hau sukaldario gara, bakoitza bere labana izatea. Zezuk, Patri, holan sartu aldozu labana, ez? Bai. Nik angulo eman aldiot. Beste batek angulo ematen dio. Orduan, segun, bakoitzak, hori, jatetxeetan da, bakoitza bere maletina eta bere sukaldaria. Dana elkar banatzen dugu hemen txori. Bai, baina hori zazan, hauek hemengoa direla. Hemendik aurrera jarriko pegatina bat, zigor. Ez, baina gune baten nire etxera kosinatzen basatoz, nire labanak ez ditu zukutuko. Eramango maleta bat. Ni pila maite zailo, baina nire labanak ez ditu zukutuko. Haiek ez dira ekutzen, dira nire labanak. Ni bakat, basikoa nik erabiltzen dutena da, nik egisa danatarako erabiltzen, xerraskua ogirako eta horan. Hau, santokua deitzen dana, zebolleruan antzerakoa dana, hori daukat bat ona, oparitxo sostien olan urte betetzen indala piat, eta ez dut asko erabiltzen, ez ematu ez da penia. Txoa, labanak erabilin barri, Patricia? Ja, baki, baina, politxa da. Bueno, a ber, nola doazen hemen, pausuak. Hori, 5 minutu, labean. Eta hemen, hau da, txitsiri irina, karbantzo irina. Gero, garagar legamia zemango dio, gazta ikutu bat, gure betegarri honi. Vale. Kurkumak zemango dio, kolorea, arrautza kolorea. Eta zaporea, noski baita mango. Zuk esan dozu, bakotzula zure labana, baina zema dauzkazu itxean. Ni zema? Ez dakit, asko. Bai, 20 baino gehiago. Ez, baina asko, asko, eta berdin zait, laban batean 300 euro gastatu alditxo. Uiene. Txoa, laban hon bada. Bai, da, nik erabiliko dut, laban hori, Patri, nik oin dauzkat, etxian dauzkat labana dauzkatenak 20 urte baino gehiago. Bai, egisa da, erosten gozu, nik ikusi dut ez lagunek eta etxera doi, etxera, kanpora bizitzera doi izenok eta erosten dagoelako kit batzuk, ez dakit, 5 laban, 7 euro da. Horrek, urtero erosten gozu horrek, imaginau, urtero gastatzen dozula 20 euro, labanetan. Komeni jatzu bat erostia 1 euro gatik, iraungo dotzula urte batzuk, ez? Hainbeste erostia baino gaina, ez da jasaingarri xaz, ze, azkenean, sabor pila bat itxen dozu. Niko, esate izut, laban berriak erosten baitxut, da kapritxua. Esate izut, kapritxua da, ez da ezer gehiago. Vale, hemen linu hasiak eotu ditut,
eta linu hasia beste testura bat, eta ero itxaskor gainera bilatuko du hau, ez? Orduan, gaina omega 3 pila bat emango digu, eta gaina, bueno, gaurko errezeta, vegano izateaz aparte, osasungarria ere bada, Orduan, hau da gure arrautza veganoa. Gure tartaletak 5 minutu labean, 5 minutu eta gero izango da. Hau, honekin astuko dugu, beteko ditugu, eta berriro labera beste 5 minutu, eta ingo dana dau, hori kozinatu, biltzen hori biltzen geratuko da, eta, bueno, espero dut, ero badakit, goxo. Bueno, gure tartaletak labean 220 gradutara 5 minutu egon dira, eta orain, hori izango zen, kitsch batean modukoa, baina kontua da, ez du esnekirik erabiliko, ez du arrautzarik erabiliko. Da honek, jendia emateko lan aukera errexabak eta honek, saltza itxusten horrek empanadiak horiak izaten denak borobiak, horre bebai jarri zeik, hola, da minutu pare baten bebai laban. Berdin. Bai. Errexaba, igual, hola. Baina, a ver, Patrick, gaur... Ez tia bebai errexaba. Gaurkoak ez dauka itzakiranik, Horrek ez du esan nahi, barazki jale zaetenik inber. Ez. Bueno, hau berdina inaldozu, Norbait, nahi dut esan, kuadrillan ero norbait, arrautzarik ezin duena jan, inaldozu, hau, baina betegarria aldatuz. Eta arrautza jaten badaupe, bai, eskenean, naiz eta barazki jali ez izan, jantzeik olako errezeta veganuak, eta nik etxean batzutan eitxe itxutolako hamburguesa, igual vegetarianuak, hori perretxikuekin, edo arrozakin, edo horan, eta ez gara barazki jaliak, baina, bueno. Eta oso gozua daude. Eta oso gozua dauz. Bai. Beraz, hori. Nik hemen komentau izan dute, nire aititxe Jesusek, beti zaukan obsesioa jateko aragisa egunero. Naita nahi ez egunero. Naita nahi ez, egunero afaltzeko da hori, da ez zauenian, zen Joani, txarto gabizara. Ze bai, beretako aragisa esan, aberastasunan... Bueno, ero diru, baina jendeak, brometan esaten zen, Joani gauz txarto gabiz, igual dilista batzuk barazkisekin odana dalakoa. Baina udan, beti afaltzeko patata tortilla, tomate entxalada eta piper berde frijitsuak, eta horrek ez dauka inungo aragirik, eta da, nire ustez, dauen afaririk onena. Bueno, udan neguan ez talako denbora dixe, ez? Ez talako tomate honak, baina, benetan, eta hor ez tozu botaten faltan. Guk, atzo bitut patata tortilla janken duen, eta patata tortilla edozein ensaladekin aldamenean bikaina da. Eta bestela, jarri ETB nahieran bebai, zigorrekin zauen oindala gutxi, patata tortilla veganuentzako, hemen indauen prestakuntza berdinaekin, txitxirio irina, taura, holan arrautz bat imitatzeko da, supergozua. Hau ere, Patri, veganoa dala ikusten dut, ez? Barazki jalea, zaragirik ez dut ikusten. Hortin enbilen eta aurkitu dut hori. Bai, Jorabaki dut, 6 minutu falta zaizki horre hor labean. Bitartean, biteli. Sorpresa, sarrapatu ez da somutil. Ze hemen gauza gaixa bat arabiot, baina, bueno, joango nazurizkatzen. Asko gustatzen gata. Zigor! Ekarri molde bat. Erabilita botatzekoak? Bai, zilarrezko horrek. Bat, ero bira, uzi? Bat. Hauntxe, kontako zela ningoten errezati. Bale, eta zer prestatu behar duzu baina, Patricia? Ez diguz, ez diguz, esan? Kanela gaietazko gaztatarta. Lehenengo ingotena da gaietak birrindu, kanelaskuak, apurtxo batzuk gorde gero tarta apaintzeko, eta bestiak gurin urtuakin nahastu. Molde gainien jarri, oinarri bezala, eta bitartien gazta krematxua urtxigorkiekin egin jako krema batekin nahastu, eta moldian jarrikot. Gero, sumotelian krema hori urtu ingot gero, gainetik bota, eta gordetako gaietakin hautseztatukot. 3 ordu utziko oskailuen, da, listo? Bueno, erresa, ez? Bai, erresa, titau baten itxen da. Eta gozua, bale. Hori... Baina hau arriskutsua ez da, ez? Hau cinnamon challenge ero hortan, nola, kanela erronka horretan ero... Hori modan jarri izan, A ber, nik bakizuen nuela ezagutzen hori, eta jendeak hori egiten zuen, ora? Hori itzen zauen, bai, eta nik naukanien igual 13 urte da, hori aspaldi. Hori dala aspaldi, baina, bueno, gure txorin entarrentzat, igual horre, ez dakixezeak... Hori, a ber, no, nik irakurrita dakit, baina hori zer da, hartu, kanela koiarka da bat, ez? Jendeak pentsatzen zauen, bueno,
kanelia hartzen zen hautzia nolako koiarakara haundi bat, eta aguan sartu, da hori gero ezin dozu tragau, hori uretan joen bida, da horan da, itxen zauen gero, holan kanela dana bota ahotik. Baina hori birikitara eta juna aldatzu, ez? Eta hautza izaten den, hautza dano dakigu, hautza normalean tokia daudenean, maskari eta jarri behar da, eta holakoetan birikitara eskuteko. Hori ja, norberak bera bakarrik sartu egiten zabe. Bai. Hola xera. Eta hori egiten zen, bideoak zintzilikatu eta Bai, eta jendeak itzen zuen, bidixo horrek. Eta ni beti pentsago nire kuadriagoek oso basurdea dira, baina jente benetan munduan zehar oso basurdea da, eta ideia honik, ez. Bueno, hemen ingo, beti moruen, ez, gazta tartan oinarrixa beti izan da gaietaskua, oinarri bat normala, edo betikoa. Horretarako, gurina eta gaietia. Hemen joango gara. Gutxinaka nazten, eta hori jarriko oinarri bezala. Gaieta batzuk utzi ditugu, ze hori gero, apaintzeko joango da. Beraz, holaxe. Eta hau da, holako ur krema bat ero, baina... Hori da pekatua. Hori bakarri da ur txigorkiekin einako, krema bat. Ez da batzuk egoten die urrak eta txokolatia, ez? Hau bakarri da urrekin. Urrak eta azukre izango desente baita, ez? Bai, izango da. Txokolati txurixa ero nik uste badaukala bebaiz, Bueno, a ver. Patrik, gaur osasuntxo doa, holan pekatu txiki bat sartzen badiogu. Egisa da, tofuakin, tofua jandogunez, hori da. Digo ez dugu jan, baina gero jango dugunez. Osua. Horekatua izango da. Bitu, gure alabaikoa ja, hemen dago, protestan. Gure tofutxua. Bueno, honek epeldu inbargo pixkat, orduan, aterako dut. Eta ikusten zuen moduan, txorienen ez da sekerturik. Dana, zuzenean egiten dugu. Bueno, ez hain zuzenean, elazai utzi oso apurtxo bala zaitu nahi badozu, zuzenean egiten gara, hemen utziko ditut hauek. Eta hau atzera. Eta ez dute garri, baina honekin lagungarri moduan, ensalatxo bat, ero horrela inalda, Eta oin pentsatzen ibili nahi, badao, herrialdare biharretan egiten dute holako, zeberua dago, egiten dute holako ensala bat bakarrik perresillakin. Perresilla besterik ez. Perresilla besterik ez? Bai, ensalada perresillakin besterik ez. Perresillakin besterik ez egiten duten ensalada da. Ez du ahi hartzen, ez du hartzen. Ni pentsatzen ja atuan jungo zala perresillan bila. Nik besta ez dut arrapatu. Hori izkelen nik zurin dotzuten txalua da. Hoi nahi diken. Perresilla. Hori da. Perresilla mesez, txorta eder bat. Eskerrik asko. Bai, eta horrekin ingo du ez. Zerbait berdea, aldamenean jartzea, baina ensaladan. Eta benetan, goxua geratzen dela, Bai, hau ez jarri otzat ez. Hau landoia, baina... Aurkitu berri duzu tokia. Hemen txoa. Hor da, ez? Tutua. Hori da. Orduan, hemen indoguna da, betegarrixak ez dauka hau mamirako eta erabiltzen da hautzak edo gelatina xaflak eta estitxu. Hau krematxua geratzen da, gero hotz-hotza, eta, igual, zuk lengunen jako arroz pastelakin bezala, igual ez da iruki perfektu bat ataratzen, baina, atarako ez ez. Baina, argi dauen hau, eta hau, Patrik, zuk askarra egitea nahi izan ezkero zuk egiten un tarta zagarrakin da gaztanakin, kopa batean jarrita ere, ez? Oinarrian jarri aldugu hori, eta holan zerbait krematxu gero hartu eta kopan jatek. Hori da. Goxua, bai ere bai dalo. Hori da. Eta bitartian, hemen erabiliko zure pazientzia. Eta zein mardu, hau zertako da, krema gehiago? Krema urtzeko, bai. Hori da gainetik jarteko. Vale. Maria bainuan, jak, vale, hortxe. Hori da. Orduan. Eta honek gaieta purtsu bat aukitzen badaue bai. Ongi etorri xa. Pixkat hemen agertu zait. Hori txaluak indogulak. Bai. Jantza zu, maten, bakarrik ensalada agian, ez bazaretu oso perresi salea fuerte egiten da. Perresilla bakarrik? Patri, zure betiko ensaladai, letxuga ensaladai, oitu zaitez, holan, ostuatzuk holan sartzen. Tak. Apurtxo bat bai, baina holan zuzenian perresilla jatia ez dakit. Zuzenian. Nik zuzenian han gaixo kontratuan jartzen dut, anetik probatuko duzuela. Txorineko letra txikian, han. Jartzen du. Bai, inzortasun behin probatzia txokolate eta txoixo bokailloa, hori ez dut astuko. Txarra hona alzan.
Etorriko jatzu bueltia. Txarra hona zan Etorriko bitari. jatzu bueltia. Zerekin, niri dana gustatzen zai, Patri, ez da zer ez dutena gustetan. Aurkitxukot. Aurkitxuko zer. Zer? Bueno, hemen txegoi ez jarten. Bueno, bai, lehenko gunean edalontzitan inginun, gaur. Olako haundi baten. Tarta formatua esaten dana. Hori da, tarta formatuan. Eta joango gara gutxinaka. Parkatu, produzioko galdetu aldiezu zertako ekarri daten? Hau, apaintzeko izango da, Hori. hau ez dute nahiko. Igual konfundiren da presiagatik. Hau, jateko? A ver, esan du, kanela koiaraka bat ez dudala jango, hori ere... Hau zera? Asuna challenge, eso, jaizo. Asunak tortillan jan ditugu hemen, asunak purean jan izan ditugu. Purea, krema, asunen krema oso goxua da. Bai. Dago, errezeta bat, iten dana, asunak, kuiatxoa, Horrek ez dau eta pikatzen. patata. Ez dau pikatzen, hori da. Julenekin denbora gehi pasatzen duzu, ez dakit... Dipenduta du baiet. Ez du pikatzen, eta oso goxua, eta tortilla, egiten baizut egunen baten, pentsatuko duzu, dala olako espinaka tortilla bat. Ez dauka inongo zapore holan bereziri. Oso ondo. Vale, hori oskaiura, ez? Bai, txoin, hau urtzen da bi, hau minututxo baten ja egin egongo da, eta oskaiura sartuko, behitxo. Hemen da, krema apurtxo bat urtzia, ez? Lehen hartu duguna, hori, eta hau jarriko gainetik. Bale. Bai, hau da krema bakarri, bestia zan krema. Hori da. Bale. Hau joango da, atrako ez da beste koiaratxo bat, bai? Katumin gain batekin hobeto? Igual bai. Hori. Oso ondo. Hau joango da hemendik. Bai, lehen gozoa ez zeukan ez, oin pixka, gozo pixka gehiago ondo. Bai, azukretik ez dut bota. Azukrea etzan ikusten bintzat, gaur txorienen hemen azukreik ez du ibile. Azukre transparentia. Orduan, hemendik jarriko. Holaxe igurtziko. Hemendik. Eta gero gaietia utzi duguna, gorde duguna. Hau hemendik utziko bestela. Jarriko apaindura moduan. Eta hau joango da, horrek zenba denbora bidau esteko, 3 ordu, tarta honek bezala? Bale, bai. Berotuko ditugu, bero, lasai. Edo bestela nahi doz gointxe probauko eta gero tarta gero rakutziko. Ez, jasoengo dugu pixkat eta gero bian dastatuko ditugu. Oso ondo. Hemen txagabiz. Gure kanelazko gazatarta. Eta hemen gure barazki eta tofu tartaletak persi entsaladarekin. Oso no, zein probatu lehen hau, zuri ez? Bai. Lehenengo gozotik hasi behar da beti. Hau gazia zan, tartaleta esan didazuta. Oso nata perrexia. Peretu ya. Buah. Txorineko perexia da. Nizka gustatzen perexia entzada, Eta? Aukera nahi xedo Cesaren txela. Bai, zera. Baiko ze botatzen diten Cesaren txela. Perexia? Pilla bat. Bueno. Hau benetan guzua, xamor. Probauko, tartia. Ni ez gustatzen tarta, gozoa. Ez, hartu perrexia zuk. Ala, nik jango tartia. Ni gozue. Abuela, letxe. Nik, probatuko dut, profesional bat naizelako, eta isimolatuko dut, Zema gurin bota diezu nik? Asko? Ia nire perrexia bezain gozua. Benda, oso ona. Lagunok, eskerrik asko erregotearen, da. Biararte.